1956ko urriaren 13an jaio zen Nerea Arantzeta Elgetan. Oso ondo ezagutzen dut ama dut eta. Txikitatik entzun ditugu milaka istorio etxean. Nola oporlekua zen Elgeta, ama Inglaterrara joan zenekoa ingelesa ikastera, bera izan zen ingeleseko lehen irakasleetako bat bertan. Eta baita Martintxo jatetxeko hainbat anekdota. Guzti horiek eta beste asko ekarriko ditugu gaur gogora kontu kontari. Kaixo, ama. Kaixo. Bueno, ama, zu niretako ama bai, baina zu Nerea Arantzeta, Elgetakoa. Bizi guztikoa. Bizi guztikoa, bai. Eta hemen gare Elgetako eskolan, zuk hau apurtxo bat ezagutzen zu. Bai, bai. Bueno, hau eraikin hoi, da... Baina, hemen lehen zeuan eraikina hobeto ezagutzen eban hau baino, ja. Hemen zer zeuan malen? Mala. Ah, Malako. Malako eskolia. Zan, behian zeuan maixua, gu gainean gero, eta gero izan eskola berrizia hor, gero botadana berri do. Bai. Horrezia nazionalak hori, eta hemen azpixan eguala bebai, berengo. Baina korratzen hemen Elixia zegoela o ermitxia. Bai, ez, bai, kapella bat zegoan. Bertan zan eskolia? Malako, bai, hortxe planta horretan. Zegoan kapellia, eta eskola hundi bat, eta gero beste txiki bat. Eskola hundi xare bota zegoan madre beninak eskolia, eta txikixan hermana Sansunana. Monja zian horren? Bai, de la Unión Apostolika zian. Eta etorri zian Elixako lanak etxera, etxezemen Elixako garbetxezuna. Eta gero ja eskolia moten hasi zian, eta Elgeta guztia pasatu zen homogeneitatik. Eta zenbat urtekin azte zineten zuek eskolan? 2 urtekin, o 3? Ez, gehiago. 4 ero bai. Bueno, auro. 4 ero, 5, nahiz gogoratzen hori, ziur. Eta zen neskak alde batetik eta mutila bestetik? Bai, guk mutilak ez dugu inozen ikusi behar. Mutilak lehen hau egon zian frailiak hor. Ez dakizu lehen zelan zegoen frontoian gainean zegoen edifizio handi bat zela frailien etxia. Eta gure aitzak eta eskaean ikasi zeben. Lasaileko frailiak egon zian hor. Elgetan Lasaileko fraile? Bai. Ondakin. Bai, gerra horreko gauza diez horrek, Txikure haitxa eta izateko eskolan, hori ba. Eta arrezkero, hori itxizan, joan zian horrek... Baina zuek, joan zian Lasailekoak, zuek hemen monja horiekin, zenbat urtetar arte? Ginen gu, 10 10 bat? Bai. Eta 10 urtekin nora joan zinen? Interna Donostiara. Donostiara? Bai. Teresian nora. Oso gaizki. Arabe monjetara? Bai, Teresianetara. Eta han honetan, ingresua inbia esan lehenengo, eta gero batxilerra azte zinean. Eta ingresua egin eban, baina gero batxilerra lehenengoan, nien ator gaixo. Gaixotu itxen etzan. Gaixotu zera, monja hartian egotia itxik? Ez dakinik, etxe preminia, bai, asko. Eta zitze zinuen, han bizi, han lo, han... Bai, dana, guk bakarrik ateratzen ginean, domeka atzaldetan, pasio bat emotera, oinez, uniformiakin, eta binaka gainera dana filea indian. Ondarretara niok. Pasio guzti hori, eta buelta berri do, kolekizioa. Eta bai, familizian bizitxeik edo zinuan eukitzen? Bai, eukitzen eban, nire haitzan guzuina bat erosan, eta bueno, ekartzen zutazen pastel bi gainera. Pastela? Domekero? Bai, etortzen zanean, beti, etortzen zan bakoitzean. Eta izatezunan zerua, baina gero zeitzuan pasatzezunan hori, zergetik gero berri do bentezinua eta afarixia eta berri do eskola. Urrengo gunean berri do eskola. Eta zema denpora hon zinean, Donostian? Urte biren partia. Kurso biren partia, bai.
Eta aia gaixotuta handik... Eibarrera etorri nintzen. Eibarren nun, aldatzen? Aldatzera, bai. Eta han bizi nintzen, tio Lopekin da tia Lolakin, oso ondo. Zeuken zenela baik, bai, han bai. Han jatezan oso ondo gainera. Elgetara zinen etortzen, han bizi zinen Aste guztiak, bai. Astelenete zapatura. Zapatuan atzaldian jai izatezen eskolan, da orduan etortzen ginen etxera. Bueno, baina Eibar orduan, sasoi hartan, importantia zan, Bai, oso. Zeuan, bueno, zenbat industria zeuan, ikusi barik ezilik ezin. Eskopetak eta sartu, zeuan, han? Eskopetak, gauza asko, makinak eta... Makinarixia asko itxezan Eibarren. Josteko makineok, alfa, hor zegoen, haundi itxenetako esan. Gero arrezkero lanbreta bai egon zan. Baina fabrikia alde uzitan, Txantoian itxezeben gure aitzak eta tio anizitok eta horrek seguruak itxezituen pistolien dako eta ez dakiz zertzuk, eta bai, danen dako lana zegoen orduan. Eta Eibarren gustora? Bai, oso ondo, eskolame bai. Ero, pelotara joate zineten, egunetan. Bai, ostegunetan egotezan partidua aztelenan. Eta tio zan oso afizionua, erako askotan domeketan bai joate ziren. Baina azte erdizan, egotezan beti. Gero ni pelotarixak ezatzen nizua, bizi guztitik. Zeintu zian, sasoi hartan? Gallastegi honena. Bai, atzor arte, urte pila batekin hilza. Gallastegi, orduan, bueno, gero ni... Arriaran da horrek arrasatekoa. Arriaran bai, zoroa. Eta hau elorritxokoa basaban bat, Azkarate, bai, Hilario Azkarate. Hori bai. Eta are bestiak abainokoa zelan zian? Garziariñoa, bai. Horrepe asko egote zian gure etxien, Garziariñoak. Zetxikorrez daukan berai laguntza zuzena ero Bigueraz Bilbokua, eta harekin asko etortzen zian gure etxera, Martintxonera. Elgetara, Martintxonera, bai. Claro, eske, zuk hainbeste kanpuan ikasi duzu, Donostian edo Ibarren, Elgetan tabernia zeukelako, ez? Bai. Tabernan lanian da, itxa pistolak eta eskopetak eta itxen Eibarren? Bai, piezak itxe zituen, bai. Eta ze urte zaratea? Eskuelak behi ziren jazeukan, Eibarren. Txitxa Felipek? Bai, Txitxa Felipek. Eta gero erakotxe zuzan tio izela nein, eta beran taller txiki bazekenan hortuan, eta itxe zeban. Eta zu Eibarren zeren bat urten arte hon zinean? Ni batxilera bukatu arte, ni gongo nintzen... 18? Bai, alako bat. Eta gero? Gero fanitzen Inglaterrara, 20 urtekin. Cambridgera? Bai. Zeta gazan zinen, ba? Bai, inglesa ikastera. Zaitzik inglesa, da ez frantzesa o... Ez dakit hori... Ez ditut, gertutasuna haitxik, igual. Tia Maria zeukagoelako mojaga emeri horre. Egisa. Eta irlandesa zian izatez, baina zeuken kolegizua bertan Cambridgeen. Eta haren bitartez familia batera joan itzan. Eta zan, txaleta handi bat. Zergaitik, hango nausixak izan zen nausixia hori. Irakaslia unibertsitatekoa. Eta orduan familia guztia bizi izan, txalea handi baten. Atzian zeukagu zen los campos de Rubikuak. Bai. Eta sekulako zaila zeuazen baina natzien, bai. Cambridgera zela joaten da bat, Elgetatik? Abioian Londresera. Bilbotik zontikatik? Bai. Eta gero trena hartu eta Cambridgera. De la estación Victoria. Eta han zein zinua zen, 2 ikasturte? Bai, 2 ikasturte. Han baseka zuen bat emat launa monarkizagoa, nungoa zana? Bai. Noruegakoa? Noruegako neska, bueno, gu ginen 7 neska eta mutil bat. Danak toki ezberdinetakoak. Eta Noruegakoa etorri zat bere tia batekin. Lehenengo aldiz etorri zanian, danak etorri zunan lagunduta, niri bakarrak arrefan itzan, baina ari bai. Eta resulta hori berantia, gaur egun da erregina Noruegan. Bai. Oso jatorra zian, oso jatorrak. Bai. Eta han 2 urte? Baina, Gabonetan etortze zinen etxera, Bai, Gabonetan bai. Zela etortze zinen, egazkinean baita?
Bai, Gabonetan etortzen zen horra. Gero junioan etortzen nintzen Southamptonera bajatu eta gero Ferrixa Santurtzira. Santurtzira, bai. Bai, eske ekartzen nituen, ez genizima jertze ekartzen nituen daren dago jertzia. Oparixa esan hori. Bai. Eta maletia ezin nitxika. Bai, trastopiliak bueltan. Ikasturte bukeran. Bai. Eta berriro, irailean berriz buelte gazkinean. Bai. Holan bi urte. Bai. Eta hangoa amaitxutakoan, Donostira? Bai, zetxik, handik etorri nintzanian, etorri eskatezen Arrasateko ikastolakuak, jango nintzen Arrasatera, euskera aldetik. Eta orduan, zeuan, Donostian, zaten da, residentzia bat, joateko han egin joan lota janda hori, eta gero joate ginen eskola ikastolak ikustera, zelan lana itxi zeben. Magisteritzako... Bai, kursillo batzuk egin, olako gauzak, bai. Eta nego ginen urte bete, eta gero ja, ni Arrasatera fan nintzen. Lanera, ja? Bai, 3 urteko umiekin. Arrasaten? Bai. Ja, nun zeuan ikastoli Arrasaten? San Francisco. Franciscotar, oin kulturate hori dan leku horretan? Bai, baina hori da kulturate, baina orduan ikusi bat zinuen zelako esan. Joni akordatzen nahi, Fray Rufino ibiltezan hori zonaldi bezan, ez? Bai. Hori gu joate ginen, San Biatorretik urten dakoan, joate ginen gu klaustruetara, ziarroa erretzera. Eta Fray Rufinokin egote ginen da, akordatzen nahi, zelako klaustruetan egote ginen gu, hor zian, ez? Hor zan ikastu. Baina hori zan zarra zikina, boboa. Zegoezen arratoi batzuk, egatez eskuzen fitxak, kabaz, umia lagatzen zituen kasillerotan papelak, eta hurrengo unian ez zegoezen papelik. Dana janda, dana txiribirizia besteik ez zegoez, oi ama. Da, gero ja, hurrengo urtean ja fangenean San Andresera, baju batera, elektrizidad Aranzabalero dagoen, haren atzekaldeko edifizioan bajua, hartu zeben ikastolarako, eta antxe, haiko ondo. Eta Arafateko, kanpasarretik pasa ixuan, ze? Ondo? Ala bizitxe eukitze zinuten? Bilurgaz esan kanpasar orduan, orduko denporatan. Konke, dana esan kontrola, dana esan Guardia Zibila. Bai. Eta esan oso txeta. Zema bidar, hormian kontra tepinitza, ezin biaguten ere hemen. Ezke hori gainera. Eta egunero pasatzen nintzen, egunero ikusten nintzen, orduan bazek ezin nintzen, ez? Ezauna izango zinen, ba? Baina, bueno... Ze esate zotuen, no sé. A ver, ¿a dónde ibas? A ver, ¿qué hacías? ¿De dónde venías? Da, zuz esate zinuan. Ni beti de dar la catequesis. Eras la catequista, tú. Sí, la catequista. Era la única cosa que se podía decir. Bai, bestela. Bai. Eurra. Da, bueno... bestela segitxuan detenido y a declarar, esate zeben beti. Bueno, bildurgarrez esan. Pokia. Da, erose, han zendela eskondu zinean eta... Bai, eskondu nintzen, eta gero faritzen nahi badinura bizizatera. Eta zein zinuan, Arrasateko ikastoliala? Bai, gero bai. Gero amai emoztzen hori, trombosioa, eta orduan elgetara etorri behar zen nintzen, eta hor gelditxo nintzen beti. Eta elgetan, Martintxona zeuanian martxan, Martintxona jatetxia, loitxeko lekua, beranien tiendako lekua, dendia, zuzitxe zinuan. Aldi berian gauza bizak? Arrasaten eskoliamon eta tabernan lanai? Ez, asko nintzarian da, umie okurri bonean, ez nintzen gauzio fan ikastolara. Ez nukan, ezin nintzen, Juan? Ja. Ume txikisa eta hori, ba... Eta Martintxona, akordateza, ze ote zanan? Jente pilia beti, o ze rekordak azu? Jentia asko. Zaitxik orduan celebratzen zen gauza asko. Bai eskontzak, bai despide soltero, eta gero kooperatibaen bazkaixape ikutxe ginu zen. Elgetan? Bai. Kooperatibako bilera asko egin gure etxian. Horrek martxan ipintzeko egotezia, baina askotan. Gure etxian bazkaltzen ero afaltzen, hori antolatzen zebizizenak. Eta gero sortu zen kooperatiba. Bueno, zazoi kaineruak, orduan. Bai.
Eta Martintxona nondik nora sortu zen? Zela izan zen gauzia? Ba, hori gure ama eta zian hiru neska, eta amama egon da zeuan. Amama Petronila, zabiz? Bai. Zure aman amana berbetan zabiz? Ignacio Zuluaga pintoriak egon zan, eta esaten zeban berak oso ari beranako etorri jakolako logizioa moruan. Ikasi zibela denetik. Beran eskame fan zan, Bai, Ignacio Zuluagakin. Bai. Eta han ikasi zituen beran bizitzako gauzo. Bai. Gainera erote zeben operara eta Holanda, berak sekula santan egon barik alako gauzetan, bai teatruan da, bai hori, eta, bueno, etorri zela handik, beste mundu baten bizi izan da moruan. Da, Ignacio Zuluagakin eukizeben bastante amistade, gure amak eta bebe bai, itxuriak bai, semea labaekin bebe bai. Eta Elgeta ze moduzkoa zen, sasoi hartan, ez dakit oindala, hori, 50 urte. Ze, oin, 1000 persona gaz, o 1200 asko jota, eta txitsa gutxi da, hemen. Baina zure sasoian... Ez konparau, jente asko zeuan, dana industria bat martxan zeuan, Zabala, bai... Eskopetak, Zabala hermanos. Bai, Zabala hermanos, zelan da, gero Muebles el Modelo, eta hortik urtean da beste batzuk ipini bene kooperatiba hori Dormikop. Dormikop, hori muebliena zan, ez? Bai, eta gero hemen behian zegoen bai Agreiaren Zabal, eskopetena, eta zer gehiago zegoen orduan. Bai, baina zegoen lan asko, tailera hundizitan. Lan asko, eta gero udapartian da, beranean tiek etortze ziren Elgetara? Bai. Ze dala eta, ze interes dakaba inguru honek etortzeko moduan, gente? Ba, egote zan beti eta gure etxia beranean tekin. Batzuk etortze ziren gainera San Juanetarako, eta joate ziren septembrian. Osea, egote ziren 3 hilabeten partia. Eta nondik etortze ziren? Bilbotik etortze ziren angulotarrak, txokolatez bilbainos ziren da horrek. Txobil edo horrek ziren, ez? Bai. Eta gero etortze zen bai Larrategi familizia, eta etortze ziren bai muguruzatar batzuk. Eta bakarri Bilbotik, Donostiatik? Horre bilbotarrak, bai. Donostiatik bakizu zein etortze zen? Hori, gobernadore zibila, del Moral, zan abizena. Eta askotan etorri izan zen. Lehenengo etorri zen, gure etxe aurreko arek etxe egin zienan, eta plazan berdina zen hori grupua, eta haren giltzak emotera etorri zen. Eta gero, arrezkero, erosin domeketan etorri zen bazkaltzera familia guztiakin. Roteta etortzakatukun Zaraustik, etortzen zen. Roteta, bai. Egote zen asko legetan. Baina etortzen zen ona negozioa behitxe zituan, ez? Bai, saltzen ibiltzen zen erropak. Eta telak eta saltzen zituan, basarri eta kasko guztia, bai. Bai. Bueno, ez que gure txien hondia jente asko zauna dana. Ziklista be asko ibiltzen zen hemen, ez? Karrerak eta ez que orduan karrerak egote ziren isa egunero. Ez hainbeste baina, zelan da, herri guztizitan etxezan karreria, hemen inguruan. Eta Eibarren, por ejemplo, bizikleta Eibarreza izate zen, eta orduan gehiago egon diok. Eta bai, ziklista egote ziren bai, Elgetan. Txekestan dut, hastian 3 bat bidar, beti egote zen karrera bat. Bateko jaixak, ero besteko hori. Eta jaixetan ze giro egote zen Elgetan? Jente asko etortzen zen Elgetara. Noiz izaten zian? Andramaixak. Andramaixak eta San Rokia. San Roque, eta gero 3. eguna, Zezen Txiki. Zezen Txiki. Bai. Eta lehenengo etortzen zen Eibarko bandia, ez lehenengo Bergarakua, gero Eibarkua, eta gero 3. egunean aurkeztinan bat, ero alako zer, konjunto bat, ero, bai. Dantzan itxiko plazan, o? Bai, plazan. Eta zezena behote zen, ez? Hori beti, zokamuturra bai. Eta beti gure etxian gainera derrio sartu bia zeben tabernara. Bai, Elgetan hori beti izan da oitxuria. Eta zementua zelan zan, bakizuz labandu itxizan dan, ataixan. Eta ezin ziren sartu, eta bueno, baina intentua beti ikutzen zezena barrua sartzeko. Zebiltzen zian, San Roque kaletik eta plazatik eta Salvador kaletik eta ganetik. Bai, kale guztian ibiltzen zian, bai. Ez que nire sasoian be, sokamuturra hote zen, baina San Roque kaleraino esan heltzen. Plazan eta... Ez, orduan bai, etortzen zen goraino etortzen zen. Orgoixan lotze ben kantoiko inguru gurtan, eta hor, atzera eta aurrera.
Baina, sasoi hartan be, Martintxonaz aparte, taberna asko eta bazeren Elgetan, ez? Bai, bai. Gure kalian zegoan, gure etxia, Martintxonekua, gero Mantunekua, zegoan tabernia be bai, hor. Gero zegoan plazan, oin lola dana zeletakua, gero Arantxa ostatukua. Ostatua, bai. Gero oin farmazia da ontokixean be bai, zegoan taberna berrexea. Eta horre txezien gainera ikastolako dirua biltzeko, astebukaera eta zabakarri zabaltzezan, eta gurasuak egotezian atenditzen. Txandak egiten, ez? Dirua eta hartzeko ikastolarako. Ikastolako, bai. Etxean pintxun batzuk ero, eta gero eratu zituen ara, eta zapatu eta domekia tokatzak jatu nian, aneron biazinen. Teroan onduan panaderokua be bai? Panaderokua, eta gero olibana be bai egon zanon. Bai, bar guria, ozela zana. Bai, bai. Eta gero, Salvador Kalian, bar Elgeta, o... Bai, beste bat zegoan. Bastarrikak ikusi Bai, bastarrikak ikusi baina, eta gero aizea be bai. Aizea arrezkero. Hori arrezkerokua da baina, bai, bai. Patxina be bai? Bar patxi? Bai, bai, bai. Baina oin ez da oso horrek. Ke ba. Bueno, momentu batian dana batera funtzionau izan dabe? Bai, Elgetan jente asko ibili da. Eta mendiko gauzetan be bai, zetxeke, hemen fundauzan bai, la Federación Vasco-Navarra. Bai, la Federación Vasco-Navarra de Alpinismo. Eta orduan etortzen jentia balde guztietatik. Plazia bete ina. Mendizalez? Mendizalez, bai. Hori izanian gainera, bueno, izan zen oso importantia. Orduan txe. Oin bebiltzen mendizalia, baina kanpotarrak asko. Baina oso gutxi konparauta, lehen torzizian talde batzuk, bueno... Ze, domekero? Domekero zegoen jentia mendira. Oin ez da faltan jentia mendira lehengo amarreti bat bez. Bueno, oin beste mendirat zutara fango dira. Bai, goreukoa da. Motora bai, ez dakit. Everestera eta horre gauza da modan geixek. Oixe ba. Intxortara igotzia baino. Intxortame, jente asko ibilitzako mendizia da bai hori. Oin etortzen dira intxortara, gerrako asuntu da diala, testiala, horrak jendia etortzen da. Etortzen da, bai. Museora. Bai. Eta gero jaumiak hasitxakoan, eskolatik diarrin zotzuen, hemen Elgetako eskolatik diarrin zotzuen ingleseko klasiak emateko, ala zelan izan zen hori? Hori ikastole esan mitxertian, hasi ginean inglesa erakusten, eta egon nintzen berrota urtean inglesa erakusten. Eta zizan zen, laro eta pikuan hasiko zinean, eta orduan zelan ematezan, zelan erakustezan inglesa? Zer zan ipez? Ni neuka metodo bat, baina zan hori entzun inbiezan, eta zeukagun liburuik. Fizikoki ez zegoan soporteik? Ez. Eta liburu hasien gainera oso txarrak esatean nahi dut, ezin da konparau zelako buelti emon da ben horrek. Hombre, ez que gaur egun ja. Gaur egun ja, da kaso bertan eitzeko moruan, dana. Txeu bakarrik eitzeko moruan, bai. Inor irakasten egon barik. Eta ez, baina nik ikusten dut oin zure alabian liburuak eta esaten da, bueno. Hombre, politxa dia, oin erakargarrixa dia, ez? Bai. Baina lehen, eta umia zela hartzen zeben hori, derrepente nahikoa zekauen euskeriakin, eta gero gazteleaz ikasi biharra, eta gainera... Bukaulagixo bat, eta gutxi esaldi batzuk, justo, eta lakotxe gauzak zen guñuan, ez da iguan materialipe. Zen bagarren mailan azte zineten erakusten inglesa, hemen? Ikastolan? Seigarren mailan edo? Laugarren mailan ez. Nik uste seigarren mailan dakatela, akordua, Zupai. Seigarren, zazpigarren da sortzigarren, itxe ginuala Elgetan zortzigarren mailan arte, gero ja kanpora fate ginala, baina nik uste seigarren mailan azte ginala, Igual, zentzeke, lehenlekotan bauze hitzak ikasten behar nahikoelan, zentzeke zeukau materialik. Eta Elgetan ze izango zinale, lehengotarikoa irakasle moduan dino, eta inglesa harko igual jakingo zeben. Bueno, igual inglesa jakin bezeban ingo jentiak. Ez. Bueno, Zabalanekuak igual. Zabalaneko bixak, Javierrek eta Imanolek. Horre joan zian, baita Inglaterrara ikasten inglesa, ez? Bai, Josutxe dara plantarra garbitzera. Baina, are zu baino lehena joan zian? Bai, are ni baino neusizegu ez dira. Eta nora joan zian arek? Londresera. Londresera. Bai.
bai. Eta edarto ikasi ben, gero era defenditu zian lehen haitxabetik hartzen zeban traduktore. Traduktoria, ez? Patxi Zabalak traduktoriak nitxe zabalana. Bera, India dainoketa joateko, zeukan Donostiako bat, nahizeko goratzen noin, abizena, baina joatezan, bera, personalmente, Patxi, zan... Traduktoriakin, eta ero Imanolek eta Javierrek eronkabuz, ez? Ameriketara eta fatezianian eskopeta saltzera. Bai, eskopetok. Eta zu klasiak emate zinuan. Ez, bakoitza bere inglesakin itxe zeban, altzebana. Altzana, bai. Eta gero ja ikastolia publifikau zanean, ja... barruan gelitzu zinean. Ja, ni jubileutan. Publifikauko zan, 80 ez? Hori bai. Hori bai, ikastolia, lehenko ikastola. Gero publifikauko zen, eta gero zu noiz jubilau zinean, oin dela, 10 bat urte? Bai, 11 uzango dira, ez? Ez dakit. Ez dakit kontua galdutak, ja. Hirurogeita 6 urtekin jubilau nintzen. Bai, klaro, ez que kursua hasitza, betete zinuan urtia, zuk ez? Bai, oktubrian, eta nik zaten, gabonetan lago joat, zabana joiak. Eta, junior arte... Ikasturte osua, maitxuin bihar, ez? Bai, da, 76 urteekin bukatu nuen. Eta oin, akordatzera, inglesa eta zehose? Ba, irakurritzen da, zian behin pixkat. Eta, hoxe, ahetxek bandenitzen da pixkat, bestela. Da, askotan hori, bai, telebiztan... Telebizinuak asko lautzen da, entzumena beti da... Bai, beti laguntzen da bentzutiak. Eta barriztiak pixkat. Bueno, lehen da oin, antzera ibiltze gararok inglesakin, ez? Nik ikusten dut, baina zure umia hilu buruak eta, bueno, ez mondabe buelta bat. Baina danak, euskerakoa, gaztelerakoa, matematikakoak, lehen da oin. Baina oin gero da gutxeo ikasten da, ama? Ikusitza lehen zertzuk ikaste zinuen zuek, eta zelako memorizakin, eta zelako liburua zeuzkazuen, eta gaur egon, Ez que asignatura bakotzatzen sekulako liburua, eta dana zan gainera ikasi, ez? Buruz asko, ez? Bai. Eta helgeta ze pentsatzen jatzu, hainbeste urtien kabuz, onera fandala, ala txarrera, ala ze etorkizuniko iztetzazu? Ba, ez dut ikusten alako brillantezik etorkizun nahi. Zaitxik ikusten dut, gero eta jente gehiago gare, kanpotarrak, nik jente asko ja ez dut ezagutu ditzen. Hombre, bai, gaztiak etortzen dianak neupez. Ez, baina zuek dakazue hartu, geixo kalian ibiltzen zari askoz geixo, ni baino. Bai, kalian ibiltzen gabe, ni jende asko ez dut ezagutzen, eta gaztia dianak gitxiau, eta umiak holan txikixak eta dauzkenak gitxiau. Lehen danok ezagutzen ginen, danok zekigun danok bestioen berri, baina gaur egun ja hori ikuste, bueno, nire eskuti bentza galdu dela. Bai. Eta zuen neti, imagina hau. Ikustu ezagutu behitzen gentia. Baina elgeta me gauza guztiak kentzen dare, ez dakit, lehen kutsa zekauen. Bai. Oin kutsan bakarrikan kajerua galditxu jako. Gero, akordatzea kaja laboraleko, zelan zena, autobusa etortzen zala. Furgonetia bat, bai. Ez da honi inoiz, ofizinaik. Ez, beti, astelenetan etortzen zan beti. Altaboz horrekin eta jente guztia iueli fatezan arabe. Orduan itxezian inbiarreko dana gaztelenia. Bai. Oin ez ebez, oin makina zar bat eta berak emoten dau... Eta ematen batzu, ze askotan diruarik egoten da. Diruarik egoten da, hoxena. Ez da funtzionatzen, beti zeo. Ez da ondo hori, bueno, zatia nahi dutut, hoxe, ere zein momentutan bihozula diruik eta ez da. Hori ez da ganoria. Arrande gisa moruan lehen, kontxin arrande gisa zekaun, gero itxizan, eta egon da, sasoi bat ez dela inorretorri, eta oin berriro ondarruko datozela kamioi horrekin. Hasi diaz etortzen? Bai, guatxapetik itxetazu eskarixa, eta arraina ikusi garek erostezu. Hori da eskaxa, oso eskaxa. Bueno, baina gustora jaten dugu, behintzat. Ba, gure sasoian ekartzen zuen, goizeko zeretan hartu puertuan Bermeon, eta kamioian sartu eta etxeraino. Elgetaraino ekartzen zuen arraina? Bai. Eta lehaz batzuk izatezian, bueno, gainera, harrapau eta... Fresko, eh? Bai. Harek, 3 egunean ikugarren, esan etxako nozer pasatzen, zegoen bizi. Lehen dana, ekarri itxezotuen, ala zuen joaten zineten bila. Arraina bai ekartzen zotuen, baina... Bai. Okelia bai beti ekarri zeuzkun, etxera. Bueno, elgetan baina bi arategi egon dia beti, bizita guztian, ez? Bai. Pedrona eta Javierrena Javierrena Rastina, bai. Baina, arepe,
Desagertu zian, bueno, oin Imanol daka bintzat. Bai. Zeo ze da. Grazia, gaztia dena, bestela... Hori gaztia dela eta Bai, urtetzen da bela aurrera. Baina dendape, lehen Baltxongokua, Enkarnanekua, Plazakua... Bai, eta Guria. Maria Jesusena, Guria... Eta oin ze da, bat bakarrik ez, behana gelditzen da. Bat bakarrik, bai. Eta eskerrak, horrei be. Bai, eskerrak. Gero ez da txarrau, gelditzen gare zerbarik. Zerbarik, bai. Zer, okindegiri pestak hau, beak saltzen dago gisa, baina ez dela. Bai, ez dago. Lehen altu bekuek itxese bena, baina oin ez da hori, horrepe jubilauzian. Gero eta eskazago goiaz, bai, gauza askotan. Da zuzela ikustezu etorkizuna, ze gomendion bat emango zuzkuzun gaztioi, bueno, ni nahia gaztia, baina gaztia badian, Ikasi dexela eta ikasi dexela. Da, hemen gaur egun, hainbeste ikasi, eta gero danak horre inemeko kolan. Gaur egun ikastia ez dakitan soluzioa, Eta zein biozu ba, Jolin, jendia dago gaztiak, karreria, 3 master, 4 hizkuntza, ez dakizen bat ordu, ez dakit nun lanin da. Eta ez dakit nun jarri lanian. O tabernan lanian, ez dakit, zeurreko repartidore, con todos los respetos, baina azkenien ikastia bestotzu ezer garantizaten, Ba, kanpora janbiako dira. Kanpora? Beste batzuk enjabena ona etortzen, gero eriteko kajako, Zentzi pixkaten nahi badabe aurrera urten, beste zer eginek ez da egongo. Kanpora fatia? Nik uste, ez dakit, hori bakoitza berak pentsau bia dau, hori oso zaila da gainera. Zuk esan arren, esaten dut, nintzela joango naiz nioa, amendik. Ez, hombre, lan postu bat euki ezkero hemendi mobidu barik jakinda estatu batuetan o Italian edo Valladoliden lana dakazula, bai. Holan bai, ez dut esaten ezetzik, baina... Baina ikasi deixela da aldaben guztiak. Eta zenbat eta gehiago hobe. Eta gero ikusuko da, zer gertatzen den. Zure jakintzakin eta zure horrekin.